Lehen aldiz, elkarte eguna egin dute Aretxabaletan, herrian dagoen elkarte sarea ikusarazteko eta euren arteko harremanak sendotzeko. Elkarteen eskutik askotariko ekintzak izan dira egunean zehar, mendi bilaldia esate baterako, Murrukixu elkartearen eskutik, edota frontenis txapelketa udak antolatuta. Elkargune nagusia baina herriko plaza izan da, bertan, postua jarri dute hainbat elkartek, eta beste batzuek zuzenean ondoen dakitena egiteko aprobetxatu dute aukera. Thinking about you and I can't get you out of my mind. I had that whiskey, had that wine, I keep drinking all the time, but I can't get you out of my mind. Yeah, I think all these bottles down, I met every little girl in town, but yes. Zer moduz, gaurko goiza? Ondo, nahiko entretenigarrixa, elkarte diferentiak elkartu gare hemen, Atxabantako plazan, eta ekintza desberdin pilo badaz, orduen nahiko giro ona sortu da, eta ondo, gustora. Elkarteetakok elkar ezagutzen ere badiar duzue. Hori da, bai, eta honekin elkarren artien elkarlana sortzen dien, eta guzti hori, ez? Eta herritarren partetik zer moduzko harrera zabiltzate izaten? Bain jendetsua, hortaz, posi. Jendia erostera mugatzen da, ala adierazten du proiektuarekiko interesa. Guzaiatzen gara sartzen, zegatik azen hemen, eta zetan gabitzen anian, 6-5 urte gabitz elkartasun proiektuak itxen, eta jendiak entzuten da, orduan hori izan azkenean gure helburua, eta bai, ondo. Oso ondo gabitz, oso gustora, porque asko gustete jaku eta urte asko daru behoneaz. Gu saldu ze ez doitzen, saldun zebez. Da horregatik gaz apurat, hemen kalien egoten da jente asko saldu uran. Gaurkoa da ezagutzera emateko. Hori da, eta horregatik, gaur ezauzko, ni lehenengo esan duztien zanen, kontuz, nik ez dau saltzen ezebe. Da, ez, etorri, ez da hau saltzeko eta zea, eta, gaina ikusitxe, olako egun badaula antolatu deba, hemen ez da. Eta gaurkoa elkar ezagutzeko ere aproposa. Oso ondo. Zuk esate baterako hemen dauden gainontzeko elkarte denak ezagutzen altzen dituen? Danak ez. Nik ontsen bio, buelta bat oinarte hemen hau lotute, baina ikusin bitxut. Nik ez ditxut ezagutetxut. Gaur hemen gurpun dauzena, entre Loramendi ital, bai. Baina asko da ez ditxun ezautzen. Da gaur, laizterringo bueltatxo bat, eta ezautut itzegin eurakein. Gu hasi eta jarraitzen dugu, enban Senegalgo herri batekin laguntzarekin, lankidetza materiala eta gehien oinarte materiala. Eta oin ja zigara formazioakin eta emakumeai eta formazioa egiten eta gaztiai eta han bertan irtenbide bat emateko. Eta zertarako da zuentzako garrantzitsua gaur hemen egoteko aukera izatea? Gehien jentiak ez dauelako ezagutzen. Gu hasi ginenien erakusketa bat egin genuen, jentiek ezagutzeko eta hori, baina badakitzu gero ahaztu egiten da gauza. Eta naiz de bastante traia emuten daune, komunikabideetan eta, baina jentiek ikusi esen Atxabaltan badazela elkartiak, badauela jentia lanian, bizirik dauela, eta mereziu dauela. Sumatzen duzuelako ez jakintasuna egon badagoen. Jentiek ez dago ezagutzen herrian zer daukan. Gari Sarasua, Hiruki Beltza liburuaren egilea eta debatea elkartearen postuan topatu zaitugu, hain justu ere, liburuaren salmenta egiten. Zer dela eta? Hau liburu hau da, berez betianik intereso jaten gai batzuk jorratzeko erabilioten erraminta, askatzeko eta bai. Batetik, autismoan nire izaeran parte dela, bai, eta bestetik, holokausto nazizan inguruan interesa honintzen nien da holan, eta gainera lotura zuzena daukiela jakin hau benien, ez? Pixkat astindu hori eta kanporatzeko, liburu hau idatzi bat. Pozgarri jendeak interesa daukoela jakitxia, Ze ni hasi nintzanean idazten hau, arkatza eta horrixakin hasi nintzen, eta enauen espero inola onaino heltzia. Así que oso espero baino hoia, gisa esan.
Eta esan duzu baita ere, elkarteko kide ere, bazarela, zer suposatu du zuretzako bertako partaide izateak? Oso ondo daue hemengo kide izatea, ze da elkar ulertzen dugun gune bat, gizartian hobe beharrez proiektuak eta altxatzen ditzun elkarte bat, eta nire ustez oso aberasgarri da hemen egotia. Oso ondo, gustora, pini dugu hemen guk itxen ditugun lanak eta erakusteko martxan daukun proiektuak eta bertan elkartien daukun gauzak, eta ondo doia, lasai. Hamarkadetako ibilbidea daukan elkartea, baina suposatzen dut hala ere izango dela gaur goizean gerturatu eta akaso zuen berri orain artetzuenik. Seguro baiet, hori bada gure asmoa, apurtxo bat herrira urtetia eta eure erakustea zeintzu garen, zein den gure asmoa eta hori dana. Eta bazkide berrixak itxeko prez beti. Eta zuek ere, ez da, elkartegintzan diardu zuenok elkar ezagutzeko bide batez? Hori, ontxe justo berbetan genbiltzen ez, gure artien eta ikusi, badauzela elkarteekin, leikiela gauzak elkarrekin, eta bai, eta gisa esan gauza politxak urtuten diolan, ez daula itxen bat, ez dakin, kanpora fan bihar izatea herrixen bertan dazen elkartien artien ezautu eta gauzak ileikielako elkarrekin. Eta zer moduzko mugimendu orain arte, pozik zaudete? Bai, badabil jentia ondo, posigaz. Jentia gustora da biela ikusten da, zake sinale ona. Beste herrialde batzuetatik etorri eta Aretxabaletan bizi diren bizilagunek ere parte hartu dute gaurko egitasmoan. Hementxe ikus dezakezuen moduan euren herrialdeetan ohikoak diren jakiak prestatu dituzte, Aretxabaletarrek dastatzeko aukera izan dezaten. Animatu zarete gaurko azoka honetan parte hartu. Hori da, bai. Oraintxe jateko puntuan harrapatu zaitu. Bai, justo. Konta iguzu zer da hartu duzuna eta zein postutatik, ze herrialdetako jakia da? Pakistaneko arroza, eta bestia... Ez dakiz zeinen azan, baina hori, pinta hona zauken, orduan hori. Aukera polita ematen du ezta, gaurko egunak beste herrialde batzuetan zertzuk egiten dituzten ikusteko? Hori da, bai. Hauxe probatzen, ea zer moduzkoa dagoen. Eta oso goxoa egia esan. Ni etorri naiz nire amarekin, gu Senegalkoak gara, eta ekarri dugu etxe buien dela komida tipikoa, gure herrialdekoa. Eta zer moduzko erantzuna? Ondo, jendiai gustatzen zaie, así que ondo. Gustatzen zaizu horrela gauza berriak eta probatzea? Bai. Bai? Bai, holan ikastuzu beste herrialdetako janarixak jaten eta. Zer iruditzen zaizue, aberasgarria dela? Bai. Eta beste batzuetan ere, probatu izan dituzue halakoa? Ez. Askotan ez. Eta zer gustatzen zaizue, pikantea, gozoa? Neri pikantia. Pikantia. Apurua bixetatik. Eta zer iruditzen zaizue gaurko eguna antolatu izan, elkarteen eguna? Oso politxa, oso interesantia, dauketzu aukera probatzeko dana, eta oso guai. Etorri neska eguna eta esan dut, plasei beteta. Sorpresa? Sorpresa, hori. Aizue, eta gaur Aretxabaletan elkarteen eguna. Zuek zenbateraino ezagutzen dituzue Aretxabaletako elkarteak? Bueno. Zeintzuk ezagutzen dituzue, a ber? Aretxarte, ni geixau ez, Geixau ez. Beraz, jan bakarrik ez, Han dagoen azoka horretatik ere bueltatxo bat eman behar duzu zuek, Bai.